Durango eta Euskal Herri guztientzako plateroaren itxiera sok bat izen zan. Udalaren esku izetera pasau zen, eta hor udalak geunken ardura edo karga plateroenarekin zerrein, ezta? Orduen horretarako ikusten gendun diagnosi bat eitxie beharrezko zala, eta eraberien be herri plataforma bat sortu zen, plateroen eta gero zerri xenekue, eta horiek euren lanketa ibien, eta eurek beuren prozesu ipinie ben martxan. Horra azkenien bai udala eta bai plateroen eta gero zerren artien, dinamikaren artien, diagnosizek paraleluek izen die, bakoitzak bere lana, bere lanketa indau, baina bai udala eta plataformaren artien, komunikazio egon da, oza, bata bestiekin kontinuoki egon gara berbetan, elkarrezketak eukitzen, azkenien bai batan eta bai bestien helburue bat bardin ezalako, eta zeintzan helburue onak arri gaitun ez, plateroenaren irekiera sustatzie eta albidetzie. Emaitza beretzuek eukin jabi ez bai batak eta bai bestiek ez. Bai, nik uste dut hori dela gainera etorkizuneko proiektu hori sendotasuna emuten dotzanak. Emaitza beretzuek eukin jabi ez bai batak eta bai bestiek. Diagnosi hori eukin je, ja aurrera begireko, ero urrengo pausuek emotie toketan zan. Bueno, nik hor uste dut bi hildo darela, ez? Ba, alde batetik zertarako nahi dugun, eta zertarako horretan argi geratu dana da, gune berri honek hiru erpin izango dituela, euskara, kultura eta sorkuntza izango diela, eta hortik abiatuta herriari zabalik eta partaidetza zabala topau nahi da, ez? Hor abian ipiniko da kultur maila deitzen den gune bat, ba nun hainbat eta eragile gehien, eragile, artista, gizabanako interesdunak gonbidatuta egongo dien, eta horko iritzi horrek jasoko die. Zenbat eta zendua hau izan kultur maiori, orduan eta oparua izango da proiektu berri honen bai bilbidea, baina batez behori komunitario, izaera komunitario hori hasieratik presente izan nahi da, eta hortik abiatuta. Kudeak eta publiko izen arren herriek eta herriko elkartiek ahotsa eukingo da bie, hau plaza izango da eurentzako. Azkenian gestio ekonomikoa, ardura, baliabideak hori dana publikoa izango da, baina nahi dana da, bueno, lehen esan da bezala, kultur mai horretara ahalik eta jende gehien eta perfil ezberdinak be erakartzea, ez? Baten plateruena hau itxizanean ondare kultural sendo bat lagaze banor, gure nahi esango da pixkatxo bat errautz horrek atzera berpiztu, eta aldala apurtxo bat arutzago juten saiatu, bai, ez? Momentu baten aurreko proiektura batu etzan jende bat, ba, saiatuko gara hurbiltzen. Hombre, herrize esperuen dago, ez? Azkribie da edo galderie da, noz zabalduko da plateruena.